Thank you.
86. Bigarren ondarrun de. Bi berrogeta bost, irurogeta amabi. Ondarrun de, 245, 72. Irugarren izurra A. Minutu bi, berrogeta sortzi segundo, saspi euneko. 248.07. Eta laugarren, izurra B. Iru minutu, hogeta bederatzi segundo, eta hirurogeta bat euneko. Aurreko tandan, denborari gorena ondarrun bek egin da. Bi, minutu bi, berrogeta amazazpi segundo, hogeta amazortzi euneko. Ondarrun B, 2.57.38. Zigarren mundaka, 3.02.55. Izuntza G, irugarren, iru minutu, hogeta malau segundo, hogeta lau euneko. Izuntza C, 3.34.24. Bezeres, hemen zauzien batel guztiek, aprobetu urrundu, alizetatik. Bezeres, eskerrik asko. Urrundu, alizetatik. Barruko, alizetatik. Zebeste hortzi batzuk etorri datoz. Ondarro bezeres, urrundu hortik. Carmelo azterantza hau egin apurtxu bet. Hortu balete, ondarro, izunta, eta ondarro be. Eta ondarro be. Aleinen azken txatea ondarro, ba, motxeratu izunta. Portugalete, Portu, eta Ondarru, azken arrankadak ba. Amaitu da, Alebin Baiako, Alebin Baiako, estropadak, gogoratu, batel, bakotxa, bere kaletik, sartu behar da. Ontzi bakotxa bere kaletik sartu behar da, helmugaratu behar da.